Bueno, bagoaz probabilitateko ariketa honekin, eta, bueno, hemen esaten digute, demagun A eta B saiakuntza aleatorio bati elkarturiko bi gertaera bateragarri direla. Jakina da, haren probabilitatea dala 0,6, berena 0,5 eta A ebaki beren probabilitatea 0,4. Eta orduan kalkulatu behar ditugu, A bil B, haren kontrakoa ebaki beren kontrakoa, haren kontrakoa ebaki B, eta haren probabilitatea jakinik B gertatu dala. Bueno, honelako ariketak, hau konkretuki oso erresa da. 2 minututan egingo dugu. Ia urte honetan ere berriro ere horrelako ariketa bat jartzen diguten. Hasiko gara lehenengoarekin. A bilberen probabilitatea. Bueno, A bilberen probabilitatea, hemen formulak jakin behar ditugu. Izango da, haren probabilitatea gehi beren probabilitatea ken A ebaki beren probabilitatea. Orduan, hemen egin behar dugun guztia da, elementu hauen probabilitateak ordezkatu eta kalkulatu. 0,6 gehi 0,5 ken 0,4. Eta honek ematen du 0,6. Orduan, lehenengoa eginda. Bagoaz urrengoarekin. Esaten du, haren kontrakoa ebaki beren kontrakoa. Honelako gauza bat ikusten dugunean gogoratu behar gara De Morganen legeetaz. De Morganen legeek esaten dabe, bi dira, gogoratuko duzue, jarriko dizkizuete hemen, bada espada, hau, adierazpen hau, eta hau, baliokideak dira. Eta hau, momentu bat, eta hau, ere, baliokideak dira. Orduan, haren kontrakoa ebaki beren kontrakoaren probabilitatea izango da A bilberen kontrakoaren probabilitatea. Eta aurkako gertaera baten probabilitatea kalkulatu dezakegu, izango da batken A bilberen probabilitatea. Orduan, A bilbe kalkulatuta daukagunez, ordezkatzen dugu bere balioa, eta badugu eskatzen diguten probabilitatea. Bagoaz urrengoarekin. Esaten digute, kalkulatzeko haren kontrakoa ebaki beren kontrakoa. Begira, ebaketa bat ikusten dugunean eta gertaeretako, bi gertaeretako batan bat, kontrakoa agertzen danean, horrela, adibidez hemen, haren kontrakoa ebaki B, izan ziteken ere bai, A ebaki beren kontrakoa. Orduan, horrelako zeo zer daukagunean, hau kenketa bat da. Hau da, momentu bat, hau da, B kena. Eskatuko balute, buruketan agertuko balitz, A ebaki beren kontrakoa, orduan hau izango litzateke A ken B. Kentzailea beti izango da kontrakoa daroana gainean, marratxoa daroana gainean. Orduan, bekena, zelan egiten da? Bekena da beren probabilitatea ken A ebaki beren probabilitatea. Orduan, beren probabilitatea da 0,5. A ebaki beren probabilitatea 0,4. Beraz, bilatzen ari garen probabilitatearen balioa 0,1 izan beharko du. Eta bagoaz orain ja azkenengoarekin. Azkenengoa egiteko, hemen behan egingo dut. Eta da, haren probabilitatea jakinik B gertatu dela. Hau baldintzapeko probabilitatea da, eta orduan egingo duguna izango da, baldintzapeko probabilitatearen formula erabili. Goian, bi hauen arteko ebaketa. A ebaki beren probabilitatea. Eta bean, izendatzailean, baldintzaren probabilitatea. Kasunetan, beren probabilitatea. Orduan, A ebaki beren probabilitatea da 0,4 eta beren probabilitatea 0,5. Beraz, 0,4 zati 0,5, 0,8. Eta bukatu dugu, ikusten duzuen bezala, hau da, formulak jakitea. Gauza bat, ez dut bukatu azaltzen, baina argi geratu daiten bada espada, hemen, kenketak azaldu ditugunean, bekena esan dugu dela beren probabilitateaken A ebaki B. Orduan, bekena izan beharrean A ken B baldin badugu, hau zelan kalkulatuko dugu, hau izango da haren probabilitatea ken A ebaki beren probabilitatea. Hau da, kenkizuna mantendu egiten dugu, izango da kenkizunaren probabilitatea ken bi hauen arteko ebaketaren probabilitatea. Hau besterik ez. Venga, agur.